Berrikuntza ate joka dago etorkizunera bidean aurreratu nahian. Gizartearen arlo guztiak ukitzen ditu, ekonomiatik hasita ongizateraino, teknologia eta ikerketatik pasata. Behar berriei erantzuna ematea da bide horretan ematen diren urratsen helburua, baina horretarako behar horiek identifikatu, aztertu eta sailkatu egin behar dira erantzun aproposena emateko. Produktu, zerbitzu, prozesu, negozio eredu edo merkatuak sortzen dituen edozein ekimenek berrikuntza prozesua abiatu beharko du, emaitzak abantaila emango dion balio erantzia izan dezan. Espiritu horri heldu diote teknikan Euskadiko Lanbide Heziketaren ikerketa aplikatuko zentroan. Beraien ikasketa lerroek aurrea hartu dezaten gizarteak dituen beharrei erantzuteko. Horren arira duela bi urte berrikuntzaren dinamika txertatu zuten konplexutasunaren kudeaketaren arloan. Momentu honetan berrikuntzan jorratzen ditugun esparruak bi dira. Batetikan berrikuntza errutinak zaintza teknologikoa egiten eta proiektuak eta teknologi metodologiari erantzunaren bila dabiltzatenei eta adimen lehiakorraren medio ikastetzeko estrategia sustatuz eta lagunduz. Euskadiko Lanbide Heziketako ikastetxe askok bere estrategian jaso dute berrikuntzaren dinamika, izan ere euren inplikazioa ezinbestekoa da egitasmo berriak aurrera eramana ahal izateko eta lortutakoaren onura gizarteratzeko. Eskola batek gizarteari jakinduria eskaintzeko behar dagoena da eukitzea jakinduria nivel altuagoa gizartea dakana baino. Hortarako egiten dugu berrikuntza. Jakinduria berria jasotzeko eta nolabait garatu eta gero gizarteari eskaintzeko. Asko dira Euskadiko Lanbide Heziketako zentroak bere estrategian berrikuntza barneratuta dutenak. Horietako bat Usurbilgoa da. Hemen argi daukaguna da gure ikastetxean lan egiteko irakasleen ezagutza beharrezkoa da eta ezagutza horren bitartez egiten ditugu bai hasierako formakuntza, enplegu formakuntza edo enpresei di laguntza ematen diogu, baino ezagutza horrekin balioko liguke orain gaur egungo lanak egiteko, baina etorkizuneko lanak ere ziurtatu alizateko proiektu berritzaile horiek laguntzen digu etorkizuneko ezagutza hori edo ikastetxera ekartzeko. Etorkizunari begira ari dira garatzen proiektu horietako bat, Second Life Batteries edo bigarren bizitzako bateriak deiturikoa. Berrikuntza prozesuaren ondorioa izan da energia berriztagarriak, efizientzia eta ekonomia zirkularra uztartzen dituen proiektu hau. Hiru ikastetxek hartzen dute parte proiektuan, Usurbilgoaz gain, Errenteriako Don Boskok eta Sopuertako Sanbiatorrek. Hiruren artean ikertzen ari dira autoelektrikoen baterien bizitza luzatzeko aukera, beste erabilera bat emanez. Proiektu honetan, bi lan lerro daukagu. Lehenengo lerroa da, bateria hauek mantenua eta konponketa zelan egin aldan, eta gero bigarren lerroa da, komentatu duguna. Bigarren bizitza hori zelan emon aldiogun eta zelan garatu alden hori dana. Usurbilgo ikastetxean mikrosare berriztagarri autonomo bat eraiki dute dagoeneko erabiltzen ez diren autoelektrikoen bateria zaharrekin. Ikastetxean dituzten eguzki panel eta aerogeneradoreek sortzen duten gehiegizko energia bertan metatzen dute, behar dutenean erabiltzeko. Mikrosarearen potentziala garatu eta aztertzeko hitzarmena dute Cegasa enpresarekin. Honek bere bateriak ziklatu eta testatzen ditu ikastetxeko mikrosarean eta proiektuaren arduradunek bere lanaren balioa egiaztatuko dute. Azkenik berreskuratutako bateria horietako bat
Tiny House etxe pasiboan ezarriko dute haren behar energetikoak betetzeko. Proiektuan aurrera egin ahal izateko, irakasleak parte hartzearen beharraz kontzientziatuta egon dira, eta hau izan da bidearen lehen urratsa, denen sentsibilizazioa. Testu ingurua oso aldakorra da, orduan behar berrixak sortzen dianez, uste du, ez, balelengo lana dela, ez, ikustia realmente momentu hontan zer behar dauen, ez, hortarako, egiten ditugun pausuak, ematen ditugun pausuak sensibilizazioan da lehenengo diagnosi bat. Ez? Nola dau momentu hontan ikastetxea. Ikastetxean lantaldea osatu zuten proiektu berriak detektatze aldera. Jakinduria anitza eta zabala denez, horren garapena aukeratu eta lehen etxi behar da gizartean detektatzen diren beharren arabera. Hemen ere irakasleriak garrantzi handia du. Irakasleak dira kontaktu zuzena dutenak enpresekin, klasterrekin edota merkatuarekin. Eta bestalde, komunikabideetan esparru ezberdinetako tendentziak azaltzen dira. Informazio iturri horietan beak eta egiten da proiektu ideiak ateratzeko. Hirugarren fasea izango litzateke portafolio bat osatu eta aurre proiektuak garatu. Horretarako ere bai teknikatikan praktika komunitateetan laguntzen eta bideratzen diogu ikastetxeen artean, lanbideziketako ikastetxeen artean, sinergia hori bilatzea. Eta ja, aurre proiektutarako ikastetxe desberdinen artean elkarlana egitea, eta horrela, laugarren faserako proiektua aurkeztu, eta ustiapena edo esplotazioa ja amankomunean jotea, ba, bi hiru ikastetxe, kanpoko erakunde batekin proiektu hori indar gehiago eta senduago izateko. Ikusten deunean, konbokatoria badaola, proiektuak garatzeko konbokatoria badaola, aurkezten gara. Eta lortzen badu horretako finantziazioa, egiten duguna da proiektua aurreretara, proiektua garatu, eta gero proiektu hori irakaslegoan artean, eta baita beste eskolen artean zabaldu.